Ez euria, ez hotza, ez da itxaron behar izan duten ilara kilometrikoa ere, ez dira oztopo izan, diputatuen kongresura Adolfo Suárezi azken agurra ematera joan diren milaka lagunentzat. Estamos pagando una deuda que tenemos todos con Adolfo Suárez. Eguerdian ireki dute hilkapera herritarrentzat, baina goizaldetik jendea zain zegoen kongresuaren atarian. A las 5:30 de la mañana. Ez dira guztiak madrildarrak, asko kanpotik etorri dira, gobernuko presidentea izan zenari omenaldia egitera. Un gran hombre para la historia. A ver si copian los demás. Bataz beste 3 orduz egon dira zain hilkaperara sartzeko. Barruan errespetua azaldu diote, loreak utzi dizkiote eta agurreko hitzak idatzi dituzte sinaduren liburuan. Me emociona mucho. Eta asko emozionatuta irten dira. Gaua luzea izango da gaur kongresuan, hilkapera irekita egongo baita, bihar goizera arte.